Et bien, c'est là, Léon Durand, Jortzes Makerda, le ministre californien, 1938. Chalar, Pochamari, Irigoyen. Jeanette Duhart, Chinoti. Nancy Petrosan, Bakersfield. Denise Dua, from the Bakersfield, California. Maria Bassalamère, Ankara. Marie Chuberio, San Sebastian. Et les gens de Georges Petrissans, yes, Dorsi Dara. Ignacio Gamboa, Emengua, Chinoqua. Et les gens d'Alfred Saldubeher, Tainisena. Julian Irigoyen, Erratsuara. Rosa Irigoyen, Tehachapi, California. Ni Maïe Chuban, Baigurriara. Janine Iria, Baigurriara. Ignacio Mastarrena. Rabbi Chishuri, Baigoriata. Mi, Jean Odeur, Makerra. Et nous sommes Loli Dalia. Et Nis, Amayureko. Maya, Maya. Peyornate, Apesech. Porte Garasico, Amerikita Misierdi, Erdia, Tristerdian. Ni Carmen Duar, ni Erratzuara. Par la Spaldia, Amerikita Misinis. Ni Hartino Guyani. Jean-Pierre Petrissans, Saint-Estevin, Basse-Pyrénées. Ni Juanza García, Subildara, Española. Ni Hemen Fresno, California, Qua. Hemen Sofia, Bana Aita y Shatara, Tama, Amen Familia, Ascartago, Terra Tsukua. Awen Alava, la Hausingi Nalava. Ni Fresno, California, Qua. Ama Vizcaina, Aita Naparua. Tassanera, Sena, Frances Escualduna, Sen. Jo, José Luis Burusco, Garayo Atarra. René, Almirante Arena, Musquillera. Ni Germain Lanatua. Estelin Suvicua. Marti Gracian, Estelin Suvicua, et Apaisen Bici. Marti Correna, Tabayonan Bici. Evelyn Lanatua, Chinon Bici. Ni Estelin Suvi, Orien. Anaya, ahora aquí la encurri en mano. Nungua, ni chino qua. Solicinas. Manes la natua. Teodora Echeverna, eta manes en arriba, payona qua. Dominique Echeverna, escola retina, ta huartiara, huarte garasi. Ni Jean-Baptiste Chuchu, la charra, fresno bici. Ni spurara. Chinon bici ni sana. Da Chinoko Centro Vasco Alutana. Da Razien ikusre adinak. Eta zure izena oso? Monik Bertarratx. Ekun berri Loran, orta izeko. Badago? David? Hei. Gunda zira, eta zure izena? Zaiztarra, David Landa. Ibena? Ibeniat, ekun berri orta izeko. Bene arduen. Sortzez, zaizea txepeliko. Ia baiar, erizea, txemila franka. Diana Arias, de Asturias, España. Vivo en Chino, California. Y estoy aquí hoy en el picnic de John Louis y Luisa Indar. Michel, un solo ver. Ana Ostarra. Albergo Iretxe, Ainhoa Gata, Bizka Saratak, eta denetak Bizkat. Nix, humildarra Carlos Gamboa. Aiz kontena izan. Ne Maritxu Loiarte da naiz Gipuzkoa urbieta. Mercedes Gamboa zubildarra. Bai, bera bi herritan bizi da. Jon Izurza eta Boise Idahon sortu nintzen, baina orain Txino Kalifornian bizi naiz. Mendata Bizkaian jaioa. Carmelo, salo, mendatan jaioa. Da hemen Kalifornia eta Osenon zen bizi naiz. Ni naiz kandida Etxeberria eta Txinokoa naiz. Chinoqua. Jean-Pierre Tagamis. Sente tiendo pa' Iburri. Cerda. Nungua Sida, esta zona y Sida. Martín Iribarre, Maigorriarra. Ni, Jean-Pierre Dalia. Hemen edo Francian. Francian. Lugo Sokoa. Nina y Sovietar Alejandro Ugalde. Me visite desde California, donde berroita irurtia. Maite Petrissans.
Minaberri, Sortua, Ortsaiz Etxerikoa. Ni Beroni, Bizkaixipi, Urepeldarra. Ni Bidarritara sortzez, ene izena da Maite Bizkaixipi, gazteko izena Bidegarai, Kalifornian bizi. Hemengo eguna, hemen gira, ez arantxo batetan, etxe batetan, Jean-Louis Indar Ortzaiztaren etxea. Eta hemen bildu ditu eskualeriko pilotariak, engeienak, jaren familiakoak, eta pilotarien eguna bigaren aldikotz egiten du hemen. Jendia bilduko da, hasiko dugu eguna meza batik edo. Piknitek guzietan egiten du meza da. Meza bat eta meza eskoraz biztan. Bai, ni eskerotara naiz. Eta eskiunan sortia, aspaldi handen. Eta geroztik ban, zer egin dut izan iz seminarioan. Eta gero apestu naiz, Baionako katedralean eta Afrika joan. Han pasatu ditut, 26 urte. Eta gero, igorri naute Pariseat, eskualdunen apes bezala, eta handik unerat. Parisen laurte eta hemen orai amabost urte, amabost garen urtea dut hemen. Hemen, badire, berrogoita zenbait kluba. Donc, eskualdunak biltzen diren eta afain eta zerretan. Benen, kluba horiak, horietaik, hogoita hama bi sartia dira zer eta klub handi batetan eraiten duguna NABO. North American Basque Organizations. Hor, hoita hamabi bat. Bestiak ez dira hortan sartiak, baina elgarretaratzen dira berdin, montanakoak bezala, hor, eta omuniera apesa eta aldu delarik. Eta, hori, elgarretaratzen dira, eta egun montan ikarekin pasatzen du. Ez dut bakarrik, eniz bakarrik piknik eta adjoaiten, baina eta egiten dut ahalditu danak, ez ditut denak egiten ahal, egun batez izaiten ahal da bizpairu piknika. Baina igande guztiaz badu zerbait egiteko, toki bat eta, difenta beti. Eta gero baditute esteiak, eta eorsketak, bataioak, hori eta ate joaiten iz. Hemen, enetako eskuanu gehienak, Bizkaitarrak dira, eta horiak ikusten ditugu geineko estaduetan, gehienik Idahon, gero horiak itxamaiten dituzue, zarean Washington Staten, Oregonen, Coloradon, eta North Nevadan, Las Vegasetan, eta bada Bizkaitarra handana bat. Han ikusten dituzu. Enetako horiak dira, gehienak. Gero napartarrak, nire iduriz, horiak ikusten dituzu Nevadan, Kalifornian, bai, hola. Eta gero baxe napartarrak, bai gorri garazi gehienik. Gipuzkoako eskualdunak gutxi, arun gutxi, xibrotarrak arun gutxi, hamar bat familia. Eta Lapurtarrake, gutxi. Ba, udan, bai, udan, joaiten ez, bi hilabete terdi kanpoan basatzen ditut. Oiale txola ekin, baiten ez, eta ene otua ekin, putioka, denek ez gutzen duten. Eta, hane, ordeon, piknikaz, haste guziaz, haste buru guziaz, piknika babadan, bai, adjoaiten ez, eta, bon, gero hastean kursian, ezen hain duzik jendeek lanian dira eta tira joaiten ahal beti etxeta atut ornion, ale oiale txola bat eta nu egiten du. Ez beti sartzeko San Franciscoat, gaza ekari oda arunt eta zuge egiten ahal. Hai, bola.
Eskualduna hemen, mintzoniz hemen eskualdunez, eta deneri idukia da, eta jendia maite du, jendian errezibizia. Horroniz, Baionak apezpikoak hemen pasatu zelarriek, bere predikuan San Franciscon erantzuen, hori, frantxaz eraiten da zuet, harrek erantzimezala, hasi zen predikun egiten, on dirait que vos maisons sont faites pour l'accueil. Et ta yada. Et ce sont des chètes en chartentira. Chegidan. Allez, bazariomat. Erandot, ongietoriata. Gauna y vos pachato. Pachatsena aldo sohan. Heyekin, allez, comitatu koteitus te yatia. Gero. Omoniere pachatsen de la ri. Haridu egiten. Eta berriak emaiten, ze pasatzen den beste hirietan, galdeikon dute, eta hau ez ikusten duzu, zer ari da, nola da, eta hori, jakin dute, eta zendu zela ia da, eta bon, nahi dituzte hola denak jakin, eta usaian, eta apezak ditu berriak hola, bareiatzen. Gero badut, eta orai arte egin dut, paper bat, berri paper bat, lokaria, hori, familia guzieta hati gorten nuen. Hori emaite zuten zinez horion, han berriak emaite nintuen, hemengo berriak gehienik. Ola ezagutu, txaharalak gazteak, bai alde geratu, bide luzeak oro, Golgotik arraitu, denei naizoitugu, bihotzez eskertu. Ez ezaten ahatz, hemen ez dira amerikanoak, baina eskualdunak bizi direna. Hemen eskuara emana da iduri izau, eskualarien baino gehiu. Horroiniz, eta Carmelo Etxenagusia, Bilboko apezpiko laguntzaileak errantzautan, hemen eskuara eman dut, han eta bi hastez, han urte guztiaz beno gehiu. Eraiteko nola hemen eskuara maite duten, zumaitzu burasuak ere, hemen sortiak, aurrak eskuara emaite. Eta ikasten ari, badire eta ikastulak orai, eta ainiztukietan. Itxasoak itxasuri, mendiak mendigiri, ibarak ibarri.